izango litzateke A plus eta B plus batera, bai? Gero A minus eta B minus batera, berriro egingo zuen A plus eta berriro A minus, bai? Eta horretarako erabili dugu balbula mota hau, bai? Emergentzia kudeatu ahal izateko, bai? Orduan eta elementu hau zer da? Eta hori da, eta module stepper sekuentziadora bat erabili dugu. Vale. Vale, orduan nik lehenengo pultsadora sakatzen dudanean, egingo du sekuentzia osoa. Lehenengo du behin, ezta? Hori da. P batek lehenengo du sekuentzia behin, sakatu berriro. A plus B plus, A minus B minus, A plus da A minus, vale, oso ondo. Orain bigarrena sakatzen dudanean egingo du, baina ziklo jarrai batean. Bai. Antik eta zuk, beste pultzakailu basakatu bat, ez da? Hori da, irugarrena. Hobek ekelditzen da, bale? Orduan, berriro sakatzen badut, eta sakatzen badut, gelditzeko sakagailua, bai? Sistema gelditu egingo da, bai? Eta da, nik lehenengo... Geldituko da, dagoen posizioen, ez da? Hori da. Bai? Hori da, eta lehenengo reseta sakatzen dudanean, sistemak berriro egingo hasiko da, oza, sistema berriro hasiko da. Jarraituko du, sekuentzia. Segoen tokitik, hori da, sekuentzia jarraituko du. Orduan. Bai, probatu berriro, emergentzia eta reset bat. Bai, gelditzen da, eta... Bale, eta beste bigarren reseta zertarako da? Bigarren reseta da, nik emergentzia sakatzen dudanean, eta nahi dudanean, sistema oso da, bere hasierako posiziora bueltatzea, ba, hori ba, nik sakatzen dut, eta sistema berriro bere lehenengo posizioa itzuliko da. Orduan, berriro dingo dugu probatzeko. Aire, hemen. Eta nik bigarren reseta sakatzen dudanean berriro itzuliko da. Bale, oso ondo, mila esker, hasier.